Jon Olivares da Patria telesaileko protagonistetako bat. Atxutxe Amaikako koordinatzailea da eta Taupada antzerki-taldeko kidea ere bai azken 10 urte honetan. Patriari buruz berba egin dugu Jonekin, grabatzera etorri diren egunean. Jose Mari da familia bateko semia, familia euskaldun eta umil bateko semia, erdikua, bigarrena, hiru anaia arreba dira. Eta tipo bat, oso kirolarixa, karisma handikoa, ekintza askokoa eta hitz gutxikoa, eta hundixa, eta karisma askoko tipoa da. Aurreratu, hildo nagusixak, liburuak markatzen dituan hildo nagusixak, bai pixkat ezberdin planteauta, edo bestera batera planteauta, eta hori ez, liburuan agertzen moduan, dira bi familixa, herri bateko bi familixa txikitatik oso gertukoak edo harreman handixak izan debenak, eta gatazka edo konflikto baten ondorioz, adiskidetasun hori apurtzen da, eta horrek dakarren dana kontatzen da, dana edo dana ez, aldana. Kasualidades, dituzazte Madriletik, produktoratik, nahi zutela nire materiala ikustia, nikindako lanak, antzerkixak, edo bialdunotzen horreko antzerki zati batzuk, nik material gutxi daukat kamarak iminda. Eta, hurrengo honean dituzazten kastinera juteko Madrilera, junitzen kastinera, buelta honitzen, eta azte betian bi hiru viaje nitxoa Madrilera, ja azkena zuzendari xakin eta eneko zagardoikin, eta hori, azte betian hiru aldiz Madrilera jun, eta kasualidades. Azkenean hori HBO-k zaintzen daben gauza bada, edo HBO-k markatzen daben gauza bada, bere garaixan, bere gunean nintzen publiko Elena eta Anena, indala abenduan edo izango zanuztot. Eta guk aspaldi zekigun arren, zaindu dabe asko publiko beraiek ingo zutela, eta beraiek markautako denboretan, eta isil izan, ibili behar izan da. Ez nean inoiz pentsauko olako zerbait ingo neanik izan da. Gainera ez, gaur egun oso zaila da aktore moduan aurrera itxia, olako proiektu baten parte hartzia. Aktore asko, aktorez asko ibiltzen dira zoruan pare kastinak, eta nik ukidut zuertia, eta zoratu gabe, tokau jata hau parian, eta egiran da bizka sinistu ezinik ibili naiz nabil edo eta gozada bat, etxian itxiak kasualidadia ez dakidan, zuna ez, osintxuko naiz, Elgoibarren lanian, Elgoibarren taupadan 10 urte, Elgoibar tarrasko ezagunak, Zora Luzen ezaguna, Donosti, horrek alde honak eta alde txarra dauzka, etxian grabatziak, baina hori bek kasualidadia ez dut uste danik, meritokatzia justeren proiektua. Danetan esan dut galetu duzte baina eta abantai nabarmenena da, etxetik gertu nagoela, orduan grabaketa egunako soluziak izaten dira, ordu asko dira, eta etxe onduan grabatziak dakarren alde hon bada, lo gehiago ingotela, 10 minutuan egongo naiz etxian, edo egongo naiz grabatzeko prest, nintzen makillatzeko eta prest, orduan hori da alde hon bat, lo gehiago ingotela, izango naiz gehiago loitzen da baina, ekipotik. Eta gero, ondi jatokau parian, grabatziak kale erdixean jende pila batekin, baina, egotia hor grabatzen, da ikustia jende ezagun pila bat begira, eta, horrek sortzen dago alako, eta pixkat egoera surrealistak sortzen ditu, ez? Horrekoan nire ama Zora Luzekoa da, Zora Luzekoa ez, osintxukoa da, baina Zora Luzen bizi da.
eta ni negoan lanian zain, jantzik eta bestiekin lania, komentatzen gauzak eta nire ama bueltakaan, tia, bestia, eta karo, fiskat surrealistia, batekin lanian nago, baina saludatzera junbiar, eta ez dakize, eta holako egoera surrealistak seguro bizi izango ditutela. Eskertzen da pila bat, nire holako lehenengo proiektu baten reparto hori egotia, hori da sorte handi bat. Eta nok euskaldunak da, baina bilatu dan gauza bada, hemengo historia bat kontatzen dago, eta nahi zeba, Aitor Gabilondok beste batzun artean, nahi zeben euskaldunak izatiagu, beste egi bat kontatzen da belako, edo beste era batera, beste sensibilidade bat daukulako gai honekiko, ez dakit. Baina nahi zeben apostu egin zeben danak euskaldunak izateko, eta hori suerte handi ba. Ondio ez da larregi, garri egiz izan da, nik behintzat ez, nik egun gutxi ditut ondio, grabaketa egun gutxi. Igartzen da publizitatea itxerak orduan, publiko itxerak orduan hor bai, zaintzia denborak eta publiko inzanian hor bai agertu zen, Espainiako prensa danetan uste dut, horri garri zen, HBO dala, gaina HBO-ko lehenengo produkzio espainola da, ez? Baina bestela ez, nik ondio zati garri larrei. Igarriko da, aurrera, seguramente. Zehatz ez dakit, baina eunetik gora. Aktoriak behatzi protagonistak, bi familixak, gero sekundarixuak, mordoska bat, eta orokorrean, egunerokotasunean, tekniko, soinu, zuzendari eta abar, estuario eta abar, eunetik gora. Grabaketak abuztu arte, abuztu erdialdea, edo hori fetxa zehatza ez tozku esan, zaila da asmatzia. Baina, abuztu arte, kainera arte gongo hemen, eta gero ja uztaia eta abuztua Madriden. Dakit azte hau elgoi barren dala, eta gauza gutxi gehiago gehiago da. Gup ez dugu jakitzen gauza handirik. Gaztina jende pila, eta puntu esan baien maiz balu zen, ni orduan ondio lanian egon elgoi barren ni banek izen, baina jendiak ez, eta bai izan pizkat. Gero graziosua edo. Eta jaso dut, ez dut jaso gauza handirik. Danetariko iritzi xadare, normala da moduan, batzuk dare azarre, beste batzuk ez, azarre dare kale ezala mesaik egongo egunetan, edo dana alakoa. Baina aldi berian ez dut jaso ezer, da gero zurrumurrua entzuten dana eta bai galdetu dut eta, danetik. Lagundu ez, sortu indau, aktore moduan. Eta namar urte bai zenitzen 2008ko txaian uste dut. Edo, 10 urte noia, 10 pasatxo ja. Eta, berak, antzerki aktore moduan ikasi duten dana eta ikasi dut, Edurne eta bai Larrakin, eta bestiekin bai, Taupadako kidiekin bai. Eta horri ikasi dut pila bat, indo da danetik, suertia eukidot Edurnek eta mondotela aukera paper erregistro ezberdinak probatzeko, ezautzeko, eta aktoria, gero junitzen taera Donostira ikastera, taller de artes eszenikaz, egitxa da junitzala horra, baina gaur egun naizen aktoria Edurne eta Larragatik dala duda izplik, Taupadagatik dala duda izplik ez daukabitzen. Ze moduz esan, estra lanak ero gogorra izaten nahi da, ero? Bai, gogorra. Luzia, zuretzatez? Jo, ze suerte. Baloia bakin zabostia jolazten? Ja, baina lehen egon gara hortik, kontra, fasikatzen. Da gauza berdina askotan errepikatu arazten dizu, ero? Bai, denbora guztian, errepikatzen da. Eta zuheri umi hori ze, gustora?
Esperientzia politxa? Ondo akabide ditzen. Ah, bai? Hori da importantia. Oh, oso ondo.